Bek erakustoki honek Europa osoko kultura eta musika referente izan nahi du azarotik aurrera BIME, Bizkaia International Music Experience jaialdiarekin. Zehaztasun askorik gabe oraindik Bizkaiko Foru Aldundiak eta Lastur enpresak azaldu dutenez, nazioarteko musika sektoreko profesionalen topaleku izatea nahi luke BIMEk. BIME erakustoki eta topaleku izango da hoientzat, guztientzat. Aldi berean negozio bide berriak bilatzeko. Jaialdi topaketa honek 18.000 lagun bilduko omen ditu hiru pabilioi handitan. Eurotetik 2.000 musikari zuzenki loturiko profesionalak, gainontzekoa publiko orokorra izatea espero dute. Es un evento mixto en el que las dos partes confluyen, la profesional y la pública. Dioenez, profesionalentzat alde bat izango du eta bestea, jente guztiari irekita egongo da. Guztira, 50 artisten zuzeneko ekitaldiak eskainiko ditu. Baina musikari ez gain, musika munduko lehen mailako pertsonalitateak ere erakarriko ditu nazioartetik. Aldundiak 400.000 euro jarriko ditu. Jaialdiaren kostua 2 milioi eurokoa da, baina 4 milioi euroko impactu ekonomikoa sortuko du inguruan. Bide batez, krisialdian dagoen beken instalazioek ere erabilera berri bat hartuko dute.